eskerrik asko. Azkenengo esperientzia, Inma Muñoa Barredok ekarko dozku, bai? Bueno, Inma Euskal Filologian ikasi eban, eta gero ba, soziolinguistikoan inguruko gradu ondoko hain eban. Eta gaur egun ikastolen elkartean egiten daulan, bai? Hizkuntza egitasmoak taldeko kide moduan, bai? Eta eki ikasmaterialgintza egitasmoan egile eta irakaskuntza prestatzaile gisa, bai? Eta horretaz ganera, ba, UEUNB, basabizi irakasle ez da, irakasle masterrean, irakasle masterrean, bai? Orduen, bueno, ba, bakizu, hogei bat minutu, eta zeure. Vale, ba, abixatuko didazu. Bale, ba, ba, bueno, hasi ingo naiz eta uste dut, ba, orain arte aipatu diren hainbat gauza errepikatu egingo ditu dela. Ikastolen elkartean, aspalditik gabiltza hezkuntza soziolinguistikaren inguruan edo zuzenean edo zeharka, ez, ba, bueno, hezkuntza hori bideratu nahian, bai ikasmaterialgintzaren bidez edo bai euskeraz bizi, aisialdi taldea eta beste proiektu batzuen bidez, ez? Orduan, ba, bueno, gaurkoan ondorioak insistentzia handia esatzen, ez kontatu da nazehazki ondorioak, ba, bueno, ba, ondorioetatik hasiko naiz zuzenean. Eta, bale. Oi, ez? Bai. Itxen. Bai, ez dakit nola. Ez, ja, bueltatu da. Igual hemen dikola. Baina, orkespen nola jartzeko. Goian, ikusi. Ikusi? Hemen. Hortxe. Bale, listo. Oso ondo, bale. Eta orduan, ba, bueno, ibiliko naiz, ba, pixka bat zertarako, zer eta nola, ez, hiru galdera hoien inguruan. Atera dugun lehenengo helburua izan da, eta aipatu da, ba, izan da, ba, iparra adostu eta partekatu beharra dagoela. Ez? Bai ikusi genuen, orain dela, bueno, ba, urte batzuk, ikaslearen irtera profilaren inguruan hitz egiterakoan, ba, euskalduna bai, baina nortik aurrera, ba, bueno, guztiok edo klaustroetan guztiek ez zutela gauza bera irudikatzen. Eta bai egin dugu lan bat, ba, bentsat iparra finkatu, definitu eta bateratu eta datorren ikasturtean ba horrekin jarraituko dugu, ez, klaustroetan. Hezkuntza marko orokorrean orain udaberrian argitaratu da, uste dut udaberrian izan dela, bueno, bost bereizgarri markatzen dira pixkat ikastoletan, ez, ba, lortu nahiko genukeen edo erraztu nahiko genukeen pertsona ereduari dagokionez. Horietako bat euskalduna da eta euskalduna definitzeko hiru lerro horiek edo markatzen ditugu, ez? Hiztun osoa kakotxekin, baina metza kompetentea, koherentea eta kontzientea, euskal identitatea, kultura ezagutu bizi dituena, hortik doana eta eleaniztuna beste hizkuntzekiko begirunea duena eta beste hizkuntza horiek, hizkuntza hegemonikoak ere erabiltzeko gai dena egoerak eskatzen duenean, ez? Baintza, ba, bueno, pentsat hori adostuta bai iruditu zitzaigun hau garrantzitsua dela, ze horrek baldintzatzen du ondoren, ba, kasu honetan hezkuntza soziolinguistikoan zer den landuko duguna eta zertarako landuko dugu, eta nola. Udan hori izan zen lehenengo ondorioa atera genuena. Beste ondorio bat izan zen kurrikulum soziolinguistiko eta kolinguistiko baten beharra. Ikusi genuen, ba, bueno, baliabideak eta nerabetan eta batez nerabetan zentratuko naiz edo ikasleengan, ba, bueno, baliabideak behar dituztela pertsona eredu edo ipar hori hurbildu ahal izateko. Eta behar dituzten baliabideen artean badagoela kurrikulum soziolinguistiko eta kolinguistiko hori. Eta, ba, bueno, esan bezala, aritu gara horren inguruan lanean, baina ikusi genuen, agian, bistaratu egin behar genuela eta garrantzi edo zentralidade handiagoa ere eman barzitzaiola. Orduan, hori izan da, ba, bigarren helburua. Eta hala jaso dugu marko orokorrean ere. Beste ondorio bat izan da, ba, bueno, bai, ezagutza soziolinguistiko batzuk eta lantzea beharrezkoa da, baina edozein modutara lantzeak ere ez duela balio. Ordan, bai ikusi genuen, egiten den lanketa hori izan behar dela ekintzara bideratutako metodologien bidez.
Gauza ez da oinarri edo ezagutza teoriko batzuk barneratzea ikasleek, baizik eta ezagutza horiek balio behar diete, beraien ingurua ondo ulertzeko, beraien burua ulertzeko, beraien inguruan eragiteko eta bizitzan hobeto moldatzeko. Bestela, jakitea diglosia zer den edo elebitasuna zer den, ez genion ikusten zentzurik. Ekintzara bideratutako horretan, ezagutza horiek zentzua hartuko dute baldin eta gero, balio balin badigute gure bizimodua hobeto ateratzeko, testu inguratuta egon behar dutela, eta ahalik eta errealenak izan behar direla. Ahalik eta gertuen daudenak beraien eguneroko egoera, zailtasun, poz edo hartu behar dituzten erabakiekin. Ordan hori ere ikusi dugu. Ikusi dugu baita ere, gauza ez dela hezkuntza edo eremu formalean edo hezkuntza arautoan soziolinguistika lanketa egitea, hori beharrezkoa da, baina behar dugula ere hezkuntza edo heziketa soziolinguistiko hori txertatu eremu ez formalean, beste aukera batzuk ematen dizkigu, beste harreman mota bat bereziki hezitzaileen bidez egiten baldin bada, beste harreman mota batzuk, beste elkarrizketa mota batzuk sortzen dira eta horrek aukera ematen du gaia ere beste modu batera hitz egitekoa, eta hezkuntza komunitate osoan ere eragin beharra zegoela. Eta eragin baino bai irakasleek eta bai familiek ere behar dutela hezkuntza soziolinguistikoa. Ikusi dugu irakasleen artean eta familien artean nagusi direla neurri handi batean gizartean hizkuntzen inguruan dauden diskursoak. Eta askotan sortzen zaizkigun erresistentzia batzuk edo askotan axolagabaikeria gisa katalogatzen ditugun hainbat portaera benetan direla aurre ezagutza oker batzuen ondorio. Orduan hor ere ikusi dugu nerabeekin edo egiten dugun lana lan horrek emankorra izan behar balin badu aruntza joan behar dugula. 10 minutu. Bueno, bai. Vale. Nola iritsi gara horretara? Iritsi gara, gero, Iñakik esan duen bezala, gero, antolatzaileek ikusiko dute nola bideratu, baina, Eki proiektuaren bidez eta lehen ere Ostadar proiektuaren bidez, soziolinguistikaren lanketarako unitate didaktikoak daude, unitate bakoitzak hiru hileko bat irauten du. DBH baten bat dago, bigarrenean beste bat, hirugarrenean beste bat, lengua edo euskera arloetan. Por cierto, kurrikulum ofizialetan edukiak dira. Orduan, horri ere begiratu beharko genioke. Eduki hauek kurrikulum ofizialetan txertatuta daude, Nafarroan eta EAen behintzat. Iparraldean, ez dakit nola egongo den, baina hor uzten dut. Eta hor, ikusi dugu, irakasleekin hitz eginda, ezagutzak barneratzen dituzte, baina bai ikusten dute, unitate batzuetan, beraiek ikusten dituztela ikasleak, agian, ez dakit lehenengo aldiz, baina ingurune hurbilari begiratzen. Ikerketak egitea planteatzen balain bazaizkie, ikerketa horietan jendea elkarrizketatu behar dute, bizipenak biltzen dituzte, bizipen horietan hausnartu egiten dute, beste modu batera begiratzen dute ingurunea. Atzerriti datozen ikasleentzat, batzuentzat, aukera da konturatzeko beraien jatorrizko herrian ere, badaudela hizkuntza gutxituak, badaudela beste hizkuntza batzu, badaudela beste dinamika batzu. Eta konturatzen dira, hau ez da bakarrik euskera, nire etxean ere hori gertatzen da. Orduan horrek badauka. Aurreiritziak lantzen direnean ere, aurreiritzi batzuk badituzte identifikatuta, baina argudio faltan da biltza. Badakite, ez dago hizkuntza guztia berdinak dira, baina argudio falta da biltza. Orduan horretarako ere balio die, edo identifikatzeko beste batzuk. Orduan ikusten dira eraginak. Laguntzen die inguruko euskalgintza, inguruan euskarak izan duen bilakaera ulertzen eta ezagutzen. Ikasleren batek horrelako ikerketa bat egiten eta horrelako unitateak egiten,
baten batek deskubritu du bere amona izan zala herriko ikastolako sortzaileetako bat. Hori ere hor uzten dut. Baina balio du eta sortzen da ezagutza teoriko jebarneratzeaz gain, ba, bueno, ikaslei sortzen die horrelako eragin bat. Ordan beti ekintzara edo ikerketa bat edo zeo zer egin behar dute hori eta albalin bada ikastetxetik atera askoz hobeto. Ze orduan hartzen du benetako zentzu bat, ez? Eremu ez formalean ere ikusi dugu, bueno, badagoela aukera zuzenago edo zeharkago eduki soziolinguistiko batzuk lantzeko. Eta adibidez, aisialdi taldearen bidez egiten diren motivazio saioetan pulunpa izenekoak eduki hoiek lantzen dira. Claro, eduki hoiek lantzen dira jolasen bidez, dinamiken bidez, hausnarketa saioen bidez, saio bakoitzaren amaieran hausnarketa bat egiten da saioaren inguruan, ekintzak antolatzen dituzte euskararen egunari begira edo beste metodologia bat da. Eta hor ere hezitzaileek esaten dute nabaritzen dutela aldaketa. Nabaritzen dutela motivazioan, gaiarekiko interesean, nabaritzen dutela, ez? Programa hoien ondoren hobekuntza. Eta nabaritzen dute ikastolan ere eremu formalean lanketa egiten baldin bada, bai erabilera sustatzeari begira edo soziolinguistika lantzeari begira, nabaritzen dute eragina askoz ere handiagoa dela. Bestela ustu egiten da, ez? Eta aspalditik gabiltza, ez? Ba, bai, gu joango gara lau astean behin edo joango gara urtean bost egunetan, baina eta atera da, ez? Baina gainerako denbora horretan ezpada ildo beretik lan egiten alperrik. Eta amaitzeko helduak eta, bueno, helduekin, familiekin eta irakasleekin ere, pare bat urte badaramatzagu, ikastoletako klaustroekin ere atxikimendua, motivazioa, lanketa hori egiten. Eta bereziki berritzen, batetik bistaratzen, soziolinguistikaz dituzten ezagutza horiek zeintzuk diren. Bistaratu, konturatzea, badituztela aurre ezagutza batzuk eta horien arabera jokatzen dutela. Bai familietan eta bai irakaslek eurek. Bistaratu, eguneratu, ze oraindik ere, asko eta asko, ari dira, garai bateko, ideia batzuekin, ez? Transmisioa oraindik ere ikusten da prozesu vertikal baten moduan. Orduan ari gara bai irakaslekin eta familiekin sozializazioaren mekanismo horiek bistaratzen, ez da esanen, hau uste genuen, baina hau ez da horrela, Orain badakigu, hizkuntzaren auziak, erabileraren auziak honela funtzionatzen duela, Orduan ari gara bai irakasleekin beste modu batera eta familiekin formato ezberdinak saiatzen edo solasaldiak, hitzaldiak edo tailerrak ea formato egokiak edo diseinatzen ditugun beraiengana iristeko. Eta beraz labur bilduz, txintxo, ez? Ikusten dugu iparra zehaztu behar dela eta adostu egin behar dela, herri bezala eta bereziki ikastetxe baten barruan, bestela irakasle bakoitza arituko da bere kabuz, berak ondoen edo gainera intentzionarekin gehienetan. Kurrikulum soziolinguistikoa eta ekolinguistikoa behar dugula eta landu behar dela, beti ere ipar horri begira behar dugula. Ekintzara bideratutako metodologiak ere baliatu behar ditugula. Aukera asko ematen dute, orain kompetentzien lanketari begira gaudela, ekintzara bideratutako horiek ekintza komunikatibo batzuen inguruan ardaztu gelako lana eta horri begira jarri, horrek aukera handiak ematen dizkigu, hizkuntza arloetan eta beste arloetan ere bai. Ekonomia zirkularraren inguruko lanketa bat egiten balin badaz gizarte zientzietan edo ekonomia arloan, eta horren azken produktua balin bada, herrian publizitate kanpaina bat antolatzea sustatzeko ekonomia zirkularreko ezakizere alderdi, hori benetan gauzatzen balin badugu, hor sartzen dira hizkuntza registroak, sartzen da toki batzuetan euskalkia sartzen da batua, sartzen dira beste hizkuntzak, nola kudeatuko dugu gaztelera eta euskara, eta horrek ematen dugu aukera erreal bat, soziolinguistikari dagozkion hainbatikai lantzeko, eta benetan erabilgarriak bizitzan hartzen dituzten erabakiei begira. Formalean eragin bai eta ez formalean ere bai,
eta hori ikusi dugu lotura ondo egina dagoenean eragina oso handia, osea askoz ere handiagoa dela. Komunitate osoan eta irakasleak eta familiak, guk ez baditugu lantzen hainbat diskurso, soziolinguistikaren ingurukoak inork ez ditu landuko eta ordan gizartean dauden hoiek gailentzen dira, bereziki euskalgintzatik edo euskal mundutik urruti dauden pertsona hoiengan jasotzen dute, ba, dagoena. Eta dagoena, ba, badakigu ez dela egokia. Eta amaitzeko, bai aurrera begira ere, ba ebaluazioa eta ikerketa sistematizatzea eta sakontzea. Gurean behintzat gauzak egin bai, baina kosta egiten zaigu gero egindako horren emaitzak jasotzea, hausnartzea, hobekuntzak txertatzea eta pixkat ebaluazioa eta ikertzen jarraitzea, ez? Hori de, ba, bada beste erronka bat, eh? Eta nola neurtu lortu nahi dugun eragin hori. Eta horrekin, nik behintzat, listo. Vale, zuei.